batzutan animaliki. Nire baserri bada. Baserritan? Asko. Bueno, batzutan gutxi daude, batzutan txakurra eta katua eta horrelako gutxi daude. Katua. Bale, genituen hauzak. Ere txarri bat. Eta untzi ere bada baserri. Segi bini puntaiak sardu inditu, kuezak izer jaki. Ere oiarra. Begiak, oiarrak, oiok. Hor daude marazkik, hartzituzte. Eta oso lan gogorra daukatek. Fregau landarek. Animalie kakata jaso. Ematea janaria txegiek. Zerretik jasotzen lastoa. Txegiei lokatza jarri. Anaria eman alimalik, pasau beraiekin. Ni brokolia. Ez brokolia ez. Azelgak. Barazkia ikusten bilana. Romaneska. Romania. Aguantua da, baina oso gogorra. Artaburu. Artaburua? Ondo nero. Alketxofa. Ez, baratzuria. Letxoa. Regaliza ematen. Ostro! Regaliza da? Igual. Ez ako zaini baratziko zaina daka bakarra. Erremulatxa! Ai, hori. Babarra. Kazuela? Txibada. Bai. Ez hartaine. Ai. Babarruna bai. De toda la vida.